Innobaske, berrikuntzaren euskal agentzia 2007tik ari da lanean, zientzia, teknologia eta berrikuntzako euskal ekosistemari berrikuntzarako bidean laguntzen. Antolakunde publiko-pribatu bat gara, eta gure egitekoa da enpresak, administrazio publikoak, zientzia, teknologia eta hezkuntza arloko eragileak eta tarteko eta gizarte eta kultura esparruko eragileak konektatzea. Gaur egun, 919 entitate bazkide gara, eta guztion helburua bat eta bera da, elkarlanaren bidez Euskadin berrikuntza bultzatzea. Azken 5 urteotan, gure 2021-2025 plan estrategikoa garatu dugu, ikuspegi garbi batekin, berrikuntzaren esparruan Euskadi Europako eskualde liderra izateko gure laguntza ematea. Eta lan horretan, 5 helburu nagusi izan ditugu. Ziklo hau amaitzera goazen honetan, helburuak nabarmen bete dira. Tarteko 90 eragilerekin batera, eskualdeetako agentziak, merkataritza ganberak, elkarteak, klasterrak. Berrikuntza aktibatu dugu 2000 euskal etetan baino gehiagotan, tresnak eta finantzaketa haien eskura jarriz, eta lehiakorragoak izateko bidean haien ondoan joanez. Nazioartekotzaren esparruan genituen helburuak gainditu ditugu. Eta Europan I+G+B arloko aukerak zituzten 660 entitate baino gehiago konektatu ditugu. Milaka gazteren artean, zientzia eta teknologiarekiko interesa sustatu dugu. 430 ikastetxe publiko eta pribaturen parte hartzea izan dugu, eta Euskadin STEAM hezkuntzaren eragina zabaldu dugu. Zientzia, teknologia eta berrikuntzako euskal sistemaren ahalmena sendotzen lagundu dugu. Horretarako, analisiak eta tresnak jarri ditugu sistema horren eskura eta erabakiak hartzen lagundu dugu monitorizazio eta zaintza lanaren bidez. Eta lan horretan guztian, gure ahalegina izan da 2030ko Euskadiko zientzia, teknologia eta berrikuntza planaren adierazle giltzarriak hobetzea. Baina ziklo hau batez ere gure entitate bazkideen lanak eta garrantziak markatu du. Ziklo honetan, 850 entitatek baino gehiagok oso modu aktiboan parte hartu duzue gure jardueretan. Eta gure gobernu organoek aliantza publiko-pribatu horrekin agertutako konpromisoa ere nabarmendu nahi dugu. Gaur egun, berrikuntza ekosistemaren 62% ordezkatzen du aliantza horrek. Gure aginte organoek konpromiso iraunkorra dute lan orientabidearekin, ekimenen segimenduarekin eta ziklo osoan proiektu honi emandako bultzadarekin. Eskerrik asko zuen jardun eta lan handiagatik. Eskerrik asko denoi.